So make your sirens call and sing all you want. I will not hear what you have to say, 'cause I need freedom now, and I need to know how to live my life as it's meant to be. Egunon guztioi Donostiatik, hemen txegara berriz ere, Kontxako Estropaden edizio berri bat zuzenean zuekin batera, jarraitzeko, gozatzeko, hau arraunketaren festa da, tostako arraunketak duen astebururik ederrena hau, urrengoarekin batera, eta egia esan bada, historiarekin lotura bat, eta garai bateko arraunlariekin nolabaiteko elkartasun bat egun honetan, eta hori ez da galduko, hori bizirik da, eta hori da estropada honen indarrik handiena. Estropada ikaragarri ikusi behar dugu, gaurko honetan, urrengo asteburuan ere bai, eta 7. edizioa emakumeentzat, 119. edizioa gizonezkoentzat, zenbaki handiak dira hoiek, eta badakizue zailkatze saioaren ostean, 4 hautagi ditugu, emakumeen lehian, eta gizonezkoen mailan, 8 Donostiarrak gogotik entrenatzen, baina lasaiago argi zutelako txartela, beste guztiak tentsio ikaragarriarekin 7 postuen bila izan genituen osteguneko lehia. Ordu ezkeroztik, 8 arraun elkartea konzentraturik gaurko estropada, arreta osoz prestatzen egunero eta azken momentura arte. Emakume lehiari ekingo diogu, hori 11etan izango da, gizonezkoena ordu bete beranduago 12, baina beti bezala lehen iritzi askatu behar diote gure adituari, baldintzei buruz, estropada eremuari buruz, itxasoak, naturak gaurko egunean ekarri digunari buruz. Eta badira albisteak ikusten duzu irudia, baia ondo olatu handirik ez, baina korronteak izan daitezke gaurko egunari begira, giltza eta ardatza. Ea zer dioen gure adituak. Ibon Gaztainazpi, egunon. Baita zuri ere, Mikel. Zer moduz, gorputzaldionarekin, arraunlari garaietan bezala edo lasaixiago behar bada, ez? Lasaixiago, bai, ura tentsio handiko momentuak bizitzen dituzte, oraintxe bertan arraunlariek, urte osoa jardun entrenatzen, bakarren batek, gaur bere bizitako ametsa beteko du, hemen parte hartzea, eta pentsa, 119. Edizioa, zer da, noiz hasi zen kontu hau, eta honek festatik badu, tradiziotik badu, gure itsaskulturatik ere badu, baina nik uzut erroan desafioa, leia, erronka, grina eta estropa dagoela. Eta hori biziko dugu, aparteko 4 traineru badauzkagu, beste 3 handi, Portu, Cabo eta beste eta San Juan, bai, horiek ere deskudiatzen ari koska egitako, hortxe izango dira, ea Donostiarrak zer, eta, Mikel, giroa aipatu duzu, eta esan dezagun, horrela ikusita momentu honetan aixerik ez dago, urgaina egoki dago, baina asteazken honetan urteko marearik biziena izango da, ia 5 metrokoarekin. Eta ura mugitzen ari da, ilargia betetzen ari da, eta ni ere zurekin bat nator, nik uste dut gaur, hor ikusten ez den korronte handiak izango direla, eta ea hor norka asmatzen duen, jaio mugitzen eta titarea bezala mugitzen. Hor indarra eta baino jakintza ere hor mugitzeko beharrezkoa da eta. Itxas bera 9 ia arratzadeko 4 itxas gora, koefizientea 107. Hortik dator, Ibon, aipatu dugun keska edo behintzat eman nahi diogun garrantzia korrontei gaurko honetan. Ikeragarria da hori, hor pixka jarraitzen dugun ontzat, 107 eta oraindik ere betetzen, mariak bizitzen, hor mugitzen jakin egin behar da. Halaxe da. Zozketa ere, albiste izaten da, ze kaletatik goaz, sorterik izan aldugu udalean egindako zozketa hortan, han izan da, Sara Gandara lankidea, bere alauretara ere joango da, gero protagonistekin han izango da, baina bere lehen eginkizuna,
bilera hoien berri ematea da, eta antxe izan da zintzo, ea nola joan diren batzar horiek, egunon Sara, zer diozu? Baita zuri ere Mikel eta Ibon eta ikus entzuleak goizeko 9:30 puntuan Donostiako udaletxean nesken kale sosketa eginda. Zer utzi digu sosketa horrek? Lehendabiziko kaletik San Juan arituko da, bigarrenetik arituko da Zumaia, Orio eta Ibaika laugarrenetik. Ordu erdi geroago, hau da, goizeko 10:00 Mutilen kale sosketa eginda, lehendabiziko txandan arituko diren traineruei dagokienez, alegia Bizkaitarrei eta Galiziarrei dagokienez, lehendabiziko kaletik Bermeo arituko da, Kaiku bigarrenetik, hirugarrenetik Portugalete eta Kabo laugarrenetik, eta bigarren txandari dagokionez, Hondarribi arituko da lehendabiziko kaletik, Orio bigarrenetik, San Juan hirugarrenetik eta etxeko trainerua Donostiarra laugarren kaletik arituko da. Zuk ondo esan bezala, laster uretara noa, orain hemen ordezkarian armaia honetan gaude, batzuk iritsi berriak dira, Ibaika ordezkariak eta Zumaiak ordezkariak esaterako, pixkanaka gainerakoak ere gerturatuko dira, eta esandakoa ni uretara noa, Mikel. Ederki, aldala ez joan uretara, txalupara, kontuz hor doa Sara. Bueno, jaun Andreok, hori izan da sosketak eman diguna, eta egia esan favoritoak, Ibon, Bermeo lehen kaletik lehen txandan, Kaiku bigarrenetik, gero hor da Portugalete hirugarrenetik, Kabo laugarrenetik, bigarrengoan Hondarribi lehenengotik, Orio bigarrenetik, gero San Juan eta Donostiarra, hemen ari gara ikusten emakumei dagokien sosketa, eta behar bada, hauxe dugu momentua, emakumeen iritziak ere pantailara ekartzeko, estropada hasteko, 7 minutu falta dira, eta lankideok, prest baldin badugu behintzat, bere alagoaz horrekin. Hortxe dituzue berriro, lehen txandako datoak, Bermeo Urdaibai, Kaiku Portugalete eta Kabo, eta gero Hondarribi, Orio, San Juan eta etxekoak Donostiarrak. Horrela joango dira, bakoitza jakina bere kaletik, eta gero itzultzerakoan alik eta egokiena suertatzen zaion norabidea hartuta. Eta esan bezala, emakumeen hitzak ere grabatu ditu Xabier Anduezak kaian, estropada hazi aurretik, eta protagonista horiek laister izango ditugu pantailan, arraunlariak ere ari dira denak prestatzen, oraindik pentsatzen dut azken txandan arituko diren horiek ez ditugula uretan izango, baina 11 gainean, eta lehen txandakoak ere jadanik tentsio ederrarekin barrura sartzeko pronto, eta hemen dituzue irudiak aldez aurretik grabatutakoak, nolako harreta Ibon, nolako gogoa, nolako goxotasuna aur txiki bat balitz bezala zaintzen da ontzia, ezta? Pentsa, begira, zertan ari diren, horrek batetik zaindu eta bestetik erritualetik ere badu, eta mutulen urduritasuna eta hori pixka bat baretzeko ere laguntzen du. Eta trainerua, pentsa, garai batean, San Juanen eta Orion eta beste herrietan, traineru herriko plazan gartzen zuten, eta ura autorizatuek baimendu bakarrik ukitzen zuten, Bai, gaur dena zaintzen da. Beroketa, estropada aurreko uneak ere hori protokolo bat egiten da, guztia zaindu beharra dago, noski. Eta klubetako laguntzaileak beti hor, ontziaren bueltan, zaintzen, hau dala, beste adala, eta batipat ez da dila hurbildu behar ez den inor inguratu hor ez dago kion lekura. Ez da gutxiago hori ere, eta niri neroni ere, garai batean, jendea torri eta trainerua ukitzen zuenean, baina bihatzarekin ez erren gabe amorrazio hartzen duen, bai, hori nola bait, hitz potoloa da, sakratu baino, pakean usteko abaita, trainerua, ura da erraminta. Hor dira arraunlariak, une batetik bestera lanerako pronto, eta emakumeen lehian egia da, badagoela zalantza puntu bat, eta hori lehiaketari dagokionez, ona da, lagungarri da. Hain zuzen, 8ko hori, erlojupekoan aritu zenean ostegunean, tarteak ez zirelako handiak izan, hau da, zerkatutako 4 traineruen artean 5 segundu eta 36 eunen,
eta Ibaikak markatu zuen denborarik onena, Zumaia ere hortxe, bertan, 26 egunen besterik ez, Orio 5 eta 32ra, San Juan 5 eta 36ra. Gero, Meire izan zen 16ra, berez 6 segundura, baina 10eko zigorra izan zuelako, eta demoraldian zehar eta batipat Euskotren Ligan, San Juan nagusitu da 30 punturekin, Ibaikak lanak eman dizkio, 25 puntu erreterikoentzat, Zumaiak 16, Meirak 9, baina esan daiteke orain iraileko lehiara Donostiako banderaren bila aritzeko orekatuagoak heldu direla edo. Ibon, eritzi hori baieztatzeko moduan algaude? Bai, bat nator, orain ere zurekin, Mikel Nagusi, Euskotren Ligan San Juan ibilia batez ere bukaeran, estropadak ondroso atera ditu, Uztailean eta Ibaika gerra pixkat eman zion. Esan genuen, Zumaia bazet horrela Zarauzko estropadarako ere eta Euskadiko txapelketan eta estropa egin zuen, eta nik uste duz elkapen estropada aparta egin zuela, arazo asko ziabogan izan zituzten, baina gero tiroa bezala etorri ziren, eta iruditan dugun Orioren lana ere oso aipagarria. Ez sartu zelako bakarrik, sartzeko hautagai baziren, baizik eta haundien pare-pare aldu delako, eta Morales gainezkatoz Oriotarrak, eta nik uste dut, mutilen banderarako lehia horretan bezala, emakumezkoen estropadan ere, inoiz baino, 7. edizio honetan, inoiz baino zabalago daudela aukerak. Ea ba, gogoratu, Galiziarri gabeko estropada dugula, 7. edizio hau, orain arteko edizio guztietan hemen izan dira Galiziarrak. Gainera, 2008, 9 eta 10ean Galiziaren izenarekin garaile, 11 eta 12an Rias Baixasen izenarekin, beti selekzio tankeran, 3 bat arraun elkarteko emakumeak bilduta, eta joan zen urtean Zumaiak lortu zuen garaipena, baina Galiziarrak ere izan ziren 4. Mekos, baina izan ziren. Eta hau albiste bada, eta han izango dira Galiziarrak etxetik estropada jarraitzen da hemendikan gure agurra haientzat ere, eta markak ere aipatu behar ditugu, 2012an Zumaiak 10 eta 35, bigarren jardunaldian, hori datua dugu, eta bi egunetako denborak kontuan hartuta, 2012an Rias Baixasek, Galiziarrek markatu zuten, 21, 13, 32. Hoie dira datuak, eta hemen ikusten ditugu, Zumaiako emakumeak konzentrazio galantarekin, eta aipatu behar dugu, lehen kaian Nagore Osoro ikusi dugula, begian urratu handi batekin, eta zer duzu bat, herpes batek bisita aste honetan, eta hori barne egonezina, tentsioa eta zelkatze egunean, eta horrelaxe esan dit txantxetan. Badakizu, maniobra ondo egiten ez badugu, badakizu zerbitik izan den. Bueno, Mikel? Baina hor dago emakumea, Bai, pentsatzen. Beste batzuk olako gorputzaldiarekin eta etxean geratuko zen, baina Nagore hortxe. Hori behar du. Arraun hartu eta aurrera ontzi. Ez da alferrik patroia, kuadrilla guztiak patroia handi bat behar dute, eta hauek behintzat badaukate. Besteak ere bai, maniobra aipatu duzu, Mikel, eta niretzat eta gaurko giroarekin oraindik eta gehiago, emakumeen lehia hau, ziaboga izango da gakoetako bat, argi eta garbi. Begira hor banderatxoak ere, balizetako banderak, zerbait hasi dira dantzan, mugitzen. Etorri garenean hilda zeuden, erorita zeharo, eta hori ere ikusleak zaindu beharrekoa, nire ustez. Haizeari dagokionez prebizioa apala da, baina, esan digute, ekaiz giro ere izango dugula, egun aurrera doan neurrian, eta, kezka puntu bat hori, batipat gero gizonezkoen lehian, bigarren txandan arituko diren entzat, ez da, Ibon? Hori da, eta azte tartean eta itatu da egoaiziak ote ziren dabar, baina ez da halakorik, dagoena da ipar puntu bat, oso mantxo dago, eta hemen kontua da, betikoa, haizeak gora noiz egiten duen. Aparteko aldaketarik momentuz eta espero, kontua da gero ekaitz giro hori, noiz lertuko den. Ikusi hori joko jarraitzaileek asteak, asko ziren, hor gora beti joaten gara baita ere, bueltatxo bat egitera, eta gaur hortan behintzat, garaile hori jotarrak. Aurrenengo ordutik gazte jende asko, egun pasa, etorrita, eta kolore horia, eta hori jotarren horia zen, nagusi
han paseo berriko iskina hortan akuarionetik aurrera. Niri ere hori iruditu zait, eta lehenbiziko igande izateko, jende asko, Beste urtetan lehenbiziko igande honetan nik uste dut, flojoxago bezala ebidela, baina gaur jende pixka bat zen. Nik uste dut kolore horian nagusi, eta San Juan darra ere asko zen, eta errenteriatik etorritakoak ere asko. Eta aipatu behar dugu, gaurko honetan Oriok eta San Juanek horixe dutela ordezkaritza bikoitza. Alde batetik emakumeen leian trainerua, eta gero gizonezkoen mailan ere bai. Eta hementxe dira lau ontziak, errazari dira kokatzen, inolako arazorik gabe Ibon, eta horrek adirazten digu baldintzak hor egokiak direla. Baina, esan dugu, korronteak eragina izango du, emakumeentzat luze bakoitzean 1329 metro, guztira itxas 1000 bat eterdi, 2778, gizonezkoen lana bikoitza izango da. Eta atzerapen handirik gabe, ematen du une batetik bestera izango direla lanerako pronto. San Juan darrena joan da, Iñaki Perez epailea, zerbait galdetzera edo. Begira gaur zeinen lasain dauden, lau traineruak. Horrez dago batera arazorik, balizan, egoteko. Pentsatzen dut zer gertatzen dela. Zero kaleko ontzi horiek pixka bat aldentzera doa. Hor daude beste laguntzaileak. Are eta gehiago da nire ustez segurtasuna eta patxada hori ere ematea kirolariei, ez da, esatea, bidali ditugu eta joan zaitezte orain arreta osoz prestatzera eta ekin lanari, ez da? Hori da, hor gertatzen da, hor ikusten dugu bera. Batel berde hori, beste piragua txuri hori, dena gainetik ikusi behar, eta aurreratuz, eta hor kontua izaten da, segurazki, garbi izango du kalea San Juan darrak, baina Zurigorrera joateko aukerik ez du izango. Eta niri ondo iruditzen zait, lehenbiziko kalekoak, kasu honetan pasaitarrak bezala, hori hortarako eskubidea badu. Ontzi hori joan daitezela barrura. Zurigorrera joan nahi baldin badu patroiak, gainerako hiru kaleak bezala, eduki dezala, eskubide hori. Poliki mugituko dira. Hemen festa toki guztietan da, bai mendialdean, bai eta itxasaldean, hondartzan ere bai, bada jendea, eguzkia oraingoz izkutuan da, baina hemen Kontxako hondartzan jendeare bai, batzuk gorputzaren erdia uretara sartuta gainera, eta, atzerapen txiki bat izango du, emakumeen lehia honek. Oskar Rodriguez ere hor da, Urkirolaeko eta Orioko patroia, arraunean batelean ikusi dut. Bai, kai aldean ere antxibili da, pixaketaren berri eta lagunekin da. Urtero, tortzen da hori ere. Emakumeen traineruen pixuak ere emango ditugu, gero gizonezkoaren atariko sorta informazio hori ere luzeagoa izango da, baina emakumeen traineruen pixuak, hau esek, Ibaikarenak 205 kilo eman du, Madalen ontziak, 205,6. Eta San Juan darren ontziak, batelerak izeneko traineruak, 210,6, eta Orio gero 214, eta Zumaiak 214,8. Eta aurrera kutuko dizuet, gizonezkoen pixuen artean, 202, eta harinenak Hondarribi, Kaiko Hondarribi izan dira, eta astunena, horrela esateko lizentzia hartuko dut, 210 San Juanek. Beraz, horiek ere fin, eta kiloak eta gramoak esango nuke ongi neurtuta Ibon. Horixe, gaurko egunean ez da barkatzen, ez da ezerre. Zan dezagun, pixaketako izan egiten den hori, ez da la ofiziala, eta nik uste dut hortik bakarra emateko oraindik arinduko dela treneru bat. Batzutan palkarekin ere pixatzen da, beste hankaleku bat gehiago jarrita, eta pixatzen da. Hor iruditzen da nik diferentzia handi zamarra, emakumeen trenerutan, Ibaikak 205, Zumaiak 214, gaur egunean, 9-10 kilo, ura gutxiago. Garai batean ikusten genituen 220 kilokoak, eta duela 20 urte, eta gaurko egunean ez. Gaurko eguneak jendeak, prestatzaileek traineruen pisua ere mugara eramaten dut. Ontziak hor dira prest, eta pentsatzen dut itxasoko epailea ere badator, eta pentsa daiteke laizter hasiko direla lanean. Kirolariarentzat ez baita ona,
prestaketa egin eta gero etenaldi hau gehiegi luzatzea Ibon. Hori da, batetik gorputzaldia bera, gorputza oztu egiten delako eta batez ere tentsioa. Batzuk oraindik ere urduriago jartzeko joera izaten dute eta beste batzuk, bueno, pixkanaka lasaitu eta tentsioa galtzen da. Horrazko euskertzen da, arraunlari patxarosoa eta azkarrementu duna. Hor begiran nola ben treniruak geldi. Dale. Pronto, eta gaur aipatu behar da San Juan darren artean patroi aldaketa dela, Inder Paredes, aurreko astean, ordezko tokian utzi zuen Etxabe prestatzaileak eta Nerea Perez hartu zuen. Baina gaur Inder, berriro, San Miguel Ligako, edo barkatu, Euskotren Ligako estropada gehienetan gertatu den bezala. Ordu zea, Iala Uribelarrea, Errenteriako Madalen ontzian, epaia kokatu da, ontzien atzekaldean, eta berehala izango dira lanerako prest. Hauxe ba, argazki klasikoa, Atzeko balizako batelak, treneruak, hortxe helduta. Baikak eta 7 minutu. Hortxe dira lau traineruak. Epailek oraindik lehorretik nik uste begiratu estropaderen mua eta ea dena egoki ikusten duten. Oraindik ez di eman ari du, kirolariak ez daude prestatuta. Eta antzematen da, ez daudela estropada atariko tentsio oraindik kritiko horrekin. Tostetan katiatu gabe daude. Eta patroiak ez daude, ez da txari lotuta, baizik eta patelari helduta. Kareletik helduta. Ez dira egin du eman oraindik, Guk mendik gure diterako paretik, gure komentarista postutik estropaderen mua garbi ikusten dugu. Baina tira, orain bai. Orain, Mikel. Oraintxe hori jo prest. Eta Laugak aurrera eta neskak oraintxe tostetan sartzen. Lehenengo kaletik San Juan ikusten dugu. Besteak baino zentimetro batzuk esan beharko dugu, antzera esiago. Baina, behar bada estatxak ere, izango du, diferentzia txikiren bat ibon. Horre ikusten da, tostar diren bat edo. Oraintxe hobeto behar bada. Hortxe ditugu ontziak, Erne. Oraintxe, Bandera gorria, berehala izango dugu goian. Bai! Hasi da Jaun Andreok lehia. Eta hortxe ditugu lehen kaletik Pasaidon Ibanekoak, San Juan darrak, bigarrenetik Zumaia, hirugarrenetik Orillo, laugarrenetik Ibaika, eta San Juan eta Zumaia, estropadaren burua hartuta hasieratik, 20. segundua bete da, gora berari gabe, eta hor ditugu dena lanean. Berrogei palan, San Juan. San Juanek buru hartu du garbi, segundutxo bat Zumaia eta Ibaikari, Orio bida. Hemen dira Etxabe prestatutako emakumeak, eta esan bezala, albisterik handiena gaurko honetan, patroi postuan. Eta azte egunean bezala, baja garrantzitsu bat. Azte honetan Iriati Salazar, arraun elkarteko ate bat iregitzen naizela, gerritako krakateko eman, eta lesionaturik, baja garrantzitsua, San Juan darrentzat. San Juan eta Zumaia orain parean, Ibaika eta Orio 2 segundura, hemen dira Zumaiarrak, Manterolak prestatutako emakumeak, Nagore Osoro patroi lanetan, eta Zumaia lanerako baita ere, denak lanerako, baina Zumaiak denboraldia pixka bat motelxiago edo beranduxiago hasita, eta bueno, gertatzen da hori, batzutan badakizu presio gutxiago duzu, badakizu postua zurea dela Euskotren Ligan, eta besteek kezka horrekin, dazirako zailkatze estropada eta bar, beste puntu bat. Baina orain, ematen du irailera, Zumaiarrak ere indartxu heldu direla. Etorri dira, eta hoi baino biziago, 39 pala terdian, minutua pasa denean. Hemen Orillotarrak, Nadeta Agirre patroi lanetan,
Claudio Etxeberria prestatzaile. Oriotarre pausu eman dute, sartu dira hemen, eta hori garrantzitsua da horren elkartearentzat, eta haientzat, kirolarientzat jakina. Hori eta gazte jendea, Orion, bataz bestekoa, 21 urteko, 21 urte, kuadrilea 32 urteko arraunlari bat, 26 eta gainerakoak, arraunlari gazteak, eta abek ere, irailera, aurrera pausu nabarmen eman dute. Orain sufritzen ari dira. San Juan eta Zumaia estropadaren buruan, hemen Ibaika, 3 segunduko atzerapenarekin, Cortés prestatzaile, patroilanetan Aiala Uribe Larrea, eta 4 segunduko atzerapena, une honetan, ematen du estropada apurtu nahian ari direla San Juan eta Zumaia, baina badakizue, gaur lehen jardunaldia dugu, 2 egunetako denborak batu egingo dira, segundu gehiegi galtzen espadituzu, agian bigarren egunean baduzu aukera gaurko pekatuak zuzentzeko, Ibon. Hori da, kontua. Horrein hauek asmatu behar dute ziabogan, Olaxe Gerri eta maniobroan egin. Eta aipa dezagun, lehen korronteko kontuak ere aipatu ditugu, ni pertsonalki gaurko giroarekin, hau horrela balego, haizeak ora egitez badu eta itxasoak ere ez, kanporako, nik lehenbiziko eta bigarren kaleak nik nahiago ditut, kanpoko biak bai. 3. eta 4. Nik uste dut libreago daudela, korrontetik libreago bezala, joateko, kanpora brankaz arraunean egiteko. Orio ari da asko galtzen. Kanpoko aldetik Ibaika ari da, eta normalean baino segundu gehiago galtzen, 5, Ibaika 4. kaletik, Orio 3. 7 segunduko atzerapenarekin, eta Zumaia bera ere, oraintxe gehiago sufritzen. Traineru bat, hori asko animatuko ditu neska hauek. Hor kontua da, nik uste dut errespeto guztiarekin, bai San Juanek eta bai Zumaiak, ez zuela asmatu, ostegunuen ziaboga ematen. Hori gakoetako bat horixe izango da. San Juanek Zumaiari 3, errenta polita da, eta balizara iristeko 240 metro inguru San Juan darrentzat, eta Juaneko luze honetan orain besteek eutxi behar dute hor. San Juan aurretik eta Zumaia 2 segundura, eta Ibaika 5 gehiegi galtzea pekatu alitzateke, hori orain 8 doa. Ibaika nik uste dut ondo ari dela, hor 4. kale hortatik orain kanpora eusten. Horrela heltzen bada ziabo garaia nola ateratzen den, aukerak izango ditu. Eta beste kontua itxasoak oso ikusten da, Movimentua beti da itxasoan, beti bai, baina gozo aurreak libre, palkari gabe eta ezer gabe, eta ez dauka zerikusirik pasaden ostegunekoarekin. Gezien bidez adierazten dizuegu, haizearen bultzada hori. Argi da ziagoa. Hemen doa San Juan burua. Hemen helikoterotik hartutako referentzia 5 eta hemen 8, 2 segundu gehiago Zumaiarentzat. Baina ateratzen, ez dakipa, nik uste segunduren bat jandiola, Zumaia San Juani. Behar bada bai. 5 eta 20 Zumaiarentzat ziabogan, Ibaikarentzat 5 eta 23, Oriorentzat 5 eta 26. Hori lan erditan, gaur lehen jardunaldian. Orain GPS-a markatzen diguna, hor duzu egoikaldean. San Juanek Zumaiari 2, Ibaikari 4. Ibaikak segundu bat errekuperatu du. Orio 9 datu. Orain prestatzaileek, patroiek, norabiekin eta zer eskatzen duten. Haizea iparretik, dagoen olatu apurra ere bai, pasaitik bezala. Normalena, nik uste dut, Zumaiak eta San Juanek estriborrera egitea izango dela. Orio gaur, pasaren ostegunean baino gehiago sufritzen. Oso estropada ona egin zuten, zelkatzen saio hortan. Gaurko emaitzak denboraldian nola joan den ikusita, ezin dugu esan harrigarria direnik. Baina, hori da. Baina hau ez da bukatu eta orain oparien asmatu egin behar da eta gaur bezalako egunetan, azken metrotan ere izaten da hemen mugimentua baia. Bai, eta oraindik Maria erdia ez da, ura beran dago eta hemen horrek ikusten den olatua hemen honean joeltzen da. Naiz eta honek igerilekua dirudi zerbait izaten da.
eta momentuz San Juan barrura, oparean, Mikel, tartea zabaltzen. Momentu garrantzitsu hau, Inder Paredesen aginduta hortxe datoz. Oso momentu hona da San Juan darrentza. 37 balan, San Juan. Oiko ritmoetan. Zumaia bostera eta Ibaika seira eta bitraineru dira. Zumaia, Nagore Osororen agindutara. Orio atzean 13 segunduko galerarekin orain. Segundua sartzen ari da San Juan. 6 segundu Zumaia eta Ibaikari. Begira, helikopteroaren erreferentzia oso adirazgarria da, Ibon. Oso. Nabarmen, Uarte barruan. Zumaia bigarren momentu honetan Ibaikare erantzuten ari da. GPS-a, begira, Ibaika orain olatu hartuta, pixka bat hurbiltzen. Niretzat jarraitu beharrekoa, ia Ibaikak, laugarren kale horretatik, lehen galdu egin du, ea orain errekuperatzen duen, 3 segundura. 3 segunduan Ibaika. Hori bezala bizi-biziko. Hortxe dira, Uartearen parean. 40 palan Ibaika. Eta Santa Claratik barrenera, ea nola moldatzen dire. Ibaika bigarren, Zumaia pixka bat atzerago, Orio 13-14 segundura. Dina gore da, Uartetik barrura direla eta eskatuz. Ez du ematen gaur erabakiko denik hemen ezer, Hausi, San Juan aurretik da, baina esan daiteke Ibaikarekiko adibidez, orain bueltako luzean, segundu bat galdu dutela, han Ziabogan, postera ziren, da orain Ibaika laura, Zumaian bira zen eta orain poparian San Juan etorri da, Zumaia baino hobeto. Hori da, nabarmen, 2 segundu galdua zituen Zumaia San Juanekin, eta ikusten duguna da, Ibaikak hasieran galdu dela, Orain, Etxaberen eskei, duzten ari dela. Dira, Aiaren erdikaldean. Ikusten duzue, 380 metro, ontzi bateko errentarekin San Juan. Ia 40 pala. Baina bueltako luze honetan, errenteriarrak moldatzen ari dira. Etorri, ongi ari dira etortzen. Begirak eziak, garbi nola markatzen duen, Iparra. Nire ditzen zait, Gironekin. Lehenbiziko eta bigarren kalea etzaizkit txarrenak iruditzen gaur. Beste segundu bat ere errekuperatu dio Ibaikak. Eta Zumaia bostera da. Esan nahi dute, datorren asteburuari begira, itxaso aldaketa bat, mugimendu handia. Hor oraindikan dena dago zabalik. Orio urrutiago dago 15-era. Baina ez dirudi gaur hemen banderaren garailea erabakiko den. Azken txampan hortxe, 160 metro. Errenta San Juan darrentzat izango da, baina errenta haundiegia, zontzi bat. Hori da horrein duten abantaila. Argi Ibaika, estropa bikaina, Ibaikak ere. San Juanek ere bain noski. San Juan lehen tokian. Eta guztiak estriborrera torira. San Juan entzata txanda, eta lehen jardunaldiko denborarik onena. San Juan! Bai, San Juan, 10:26. Treneru erdi bat. Eta azkenean segundu terdi Ibaikari eta 4 Zumaiari. Diferentzia ez da, hain handia izan ez da gutxiagorik ere. 10:28 Ibaikak, 10:41 Zumaiak, antxe hori orain 16 segunduko atzerapenarekin. Segundu bat eta 33 eunen, behin eineko denbora da hau, baina tartea txikia da eta bueltan Ibaika moldatu da. Eta hor dituzue datuak, Jaun Andreok, oreka handia izan dugu hemen, eta estropada benetan polita ikusiko dugu, bigarren jardunaldiari begira. Eta bentsa dugu Arraraz jauna, San Juan darren presidentea,
Egunon eta zorionak. Eskerrik asko, egunon. Lan ona egin duzue, baina bukaera hortan Ibaikak estutu beharreko, Bai, gene brankazu ondo jungea, denbora onditzen pixkanaka, ziabogan ere bai ondo atagea, baina, bueno, gero basiru din, irugarren o laugarren alde hortatik ikitxat olatua pixkatu betzio hartzen zala, eta Ibaikak estropara hona egin du eta murriztu egin digu denbora hori. Bentaja baduzue, baina oso altxor txikia da, bigarren egunean iaia hutsetik hasi beharra dago, ez? Bai, noski, bakenik egun, burruka latza izango zala, zen aurrekoan bai zailkapenean 5 segundutan ginean lauak, eta gaur ere bai burruka latza zala. Datorren igandean, noski bai, zerrenta txiki-txika daukagu gure alde, baina hasiera-hasieratik burruka egin behar da. Oso ondo, herrian posik izango dira, ezta? Neska, mutil, San Juan, hemen dela indarrean kontxan. Bai, zorionez aurten bi trainero ezartu ditugu, mutilak eta neskak, eta bueno, kolorea nabari da korion goiko alde hortan, arroxa da, eta egia da herrian jende gutxi geldituko zala gaur. Oso ondo, zorionak, gaurko gaitik. Eskerrik asko. Eta animo, mutilen lehiari begira. Vale, eskerrik asko zuei. Zuri, hau ese beraz Arraras jaunak esandakoak, eta protagonista gehiago ere izango ditugu hemen. Une batetik bestera, Ibon bien bitartean mentxe ditugu denborak, 10 eta 26 San Juanek, Ibaikak 10 eta 28, 1 eta 32 hori diferentzia, eta benetan txikia. Zumaiak 10 eta 41, Oriok 10 eta 33, aurrera zara itxasotik. Mikel, lehendabiziko protagonista ekarriko dizuegu, Inder Paredes dut hemen aldamenean, lehendabizi zorionak, Eskerrik asko. Bueno, San Miguel Liga apartu utzita hau dugu itzordurik handiena, 7. edizioa aurtengoa ondo bidean, bueno, gaurko garaipenarekin, eta hori, ez da gauela renta hondirik Ibaika eta Zumaiaren artean. Hori da, bai. Hor gaude denak, hiru botiak, bueno, eta hori bai, ordo. Nola joan da gaurko estropada, Inder? Ondo, lehengo ostegunean etzan oso ona atera, baina gaur guztua gehatu geha, bai, oso ondo. Gaur, suposatzen dut, goizuretara sartu aurretik, sekulako nervioak izango zenituztela, nola bizitzen da momentu hori? Ba, bueno, urduri gina, baina autobusean egon geha lasai, eta azkenek orduan jetxikea arranplara, da izan da uretara, hola, nervioak autobusean utzita. Lehendabiziko txandan aritu zarete, lehendabiziko luzean nahiko parekatua joan da kontua, azken luzean bai, pixka bat handitza lortu duzue hori denbora, baina ez hainbeste lehenago esan dugun bezala, datorren igandari begira, errenta baduzu, baina txikia. Bai, errenta oso txikia daukagu, baina, bueno, horren berdega denak. Nola plantatuko duzu datorren igandeko lehia? Ba, atope gaur bezala, osea, errendai gabe, pentsatu gabe, da, atope. Ba, segi gozatzera eta zorionak. Eskerrik asko. Ederki zara protagonista gehiago hementxe dugu San Jose jauna, Ibaikako ordezkaria. Aitor, lan bikaina, biziri zarete eta gainera bigarren jardunaldian aukera handiarrekin, benetan estropada polita egin duzu, atzetik aurrera, ez, Aitor? Bai, lan polita egin duten esken nik uste, aurreneko luzeoi pixkat hor denbora desente galdu du, baina, bueno, kriston buelta eman duela pentsatzet, eta segundu bat dago 52 zentesima usteet, oso diferentzi txikia da, eta osea, hurrengo iganden ez dakik guen dio, ze pasatukoan. Etorri ogosongi etorri zarete, zer eskatuko dugu iganderako, olatu pixka bat gehiago edo? Argi dago, itxasoa ondo balin badago, danak oso ondo dabiltzala, ez? Zumaiare oso gertu gehatua, eta zeo zer rarrarua o zeo zer diferentea behar da, ez puntito irabazteko. Baina, bueno, nik uste gaurko eukitare badaudela. Oso ondo. Posible. Eskerrik asko, eta zorionak egindako lanagaitik. Eskerrik asko zuei. Errenteriarak hortxe dira, indarra hartzen, eta jaun Andreok poliki protagonistak gehiago ere bai gurean, orain Etxaniz jauna mentxe dugu, Zumaiarren ordezkaria, eguerdion. Bai, eguerdion. Esan daiteke Angel, estropada polita egin duzuela, hortxe zaudete, eta hasiera batean Zumaiak arazo gehiago, demoraldi hasieran, heldu da iraila, eta hementxe da Telmo deun ontzia maila ederrean. Bai, hori da, nik uste dut maila polita eman deula gaur, nik uste dut helburu nagusia gaur gendula bizik, aileatzia bigarren igande horta, eta bueno, lo segundu terdi horiek, bai, diferentzia da, alde ukitzia hoia da, baina nik uste dut itxasuen gora beran ez dala diferentzia hundi egilare, eta bueno, aukerakin gelditzen gala behintzat bigarren igandeako. Eta zer eskatuko duzu iganderako?
aukera izan ezkero, badakigu ez dugula, baina komenitzaitzue, agian itxasoa pixka bat arrotzea? Ez dakit, hor beti poparian izan hori da, ez? Baina, bueno, bestiak ere kondizio berdinetan ertengo du, hor azkenian suerte pixketere bihar izaten da. Nik uste itxaso pixketekin lan haitia bada gaula, kanpo bintzat oso ondo juten geha, gero barra asmatu egin behar. Bueno, Galiziaren agintaldia bukatu zen, zuek apurtu zen duten hori, bigarren bat jarraian irabaztea ederra litzateke ba ez? Bai, polita izango litzake, baina bestiak horren saia egongo dira, saiatuko geu azkeneko momenturaino, aber, bigarrena lortzen den. Erki, eskerrik asko eta zorionak indeko lan egin. Bale, eskerrik asko zuei. Zumaiaren ordezkaria ere bai, eta egitea esan estropada polita ikusi dugu, eta zabal-zabali dugu dena, Ibon. Hori da, nik uste dut arraunzalea, San Juan Ibai eta Zumaiaren zaleak albo batera utzita, pozik egoteko moduan dela, zergatik gaur ezer erabaki ez dalako, eta ikusi delako hemen ere, parekotasuna handia dela, gizonezkoen estropadetan bezala. Eta Arostegi jauna ere hementxe da, hori jo pixka bat atzean geratu da, baina hemen barruan izatea, neskekin nik uste hori jotarrentzat pausu handia dela. Iñaki, egunon? Egunon, bai. Esan daiteke, bueno, pixka bat segundo batzuk galduta, baina barruan eta hori horentzat bi traineruak hemen izatea pausu handia da. Handiena zarete gizonezkoen mailan, emakumeak ere badatoz. Bai, zuk esatezun bezala badatoz. Lehengo ostegunen ikusten dut izugarrizko aurrera pasua egin zutela, sartzea oso zaila izan zen, ikusi izan bezala, lau traineru 5 segundutan sartuta. Eta bai, genekin gaur estropa ezberdina izango zala, egia esan eskak ilusio guztiekin etorri dira. Baina, nik usten dut gaur ere aurrera pauso txori ematen nahi dela erakutsi dutela. Ze, leheno gehiago galtzen genuen, da, 16 segunduta gatu geha, eta, talde oso gaztia dakau, eta, nik usten dut aurten behaientzako gau hemen izatea aurrera pauso horren baiestapena izango dela, eta, etorkizuneako pauso garrantzitsua izango dela. Ez Iñaki, iganderako helburua behar badan eskentzat, iaia hutsetik hasi, gaurko segunduak horiek utzi, eta besteekin burruka egin, ostegunean zailkatzen saioan egin zuten bezala, ez? Bai, hoi da, guk aurka izateke genuen bitu, jatera estropa eta kanpoko balizetainoan bukatuko bazan bezala, eta hurrengo astean berdin, badakigu ja banderako aukerik ez daukagula, baina etorri behar dugu, burua garbi daukagula eta aldik eta estropa politena egitea eta maila alik eta gorenen ustea. Azken galdera, emakumeak hemen horiz jantzita, hori jotarra barruan, eta noski horioko 31 garaipen gizonezkoetan palmarezean goi-goian, posik izango zara zu, posik arraun elkartea, posik izango da hori joko horreia, ez? Bai, nik uste horio legon ostegunen igertezan bi traineru barruan sartzea oso jendiak asko baloratu zuen, azkenen elkartean gauzak ondo egiten ari garen seinale da, bai trainerutan, neguan ere beko kategorietan emaitza oso lortzen nahi geha, lan handia egiten nahi dira beko mailako entrenatzaileek eta elkartea orokorrean uste oso osasuntsu dagoela eta gaur zuk izatezun bezala geho mutiletan abertze gertatzen da, baina emaitza nik usten dut guzti egoteko moduan gaudela. Ederki, zorionak eta bultza mutilei orain. Venga, eskerrik asko. Gero arte. Arostegi jaunaren azalpenak itxasalderagoa Sara Gandararen eskutik, aurrera Sara. Bai, hemen nago nagore osororekin, Zumaiak 3. denborarik onena markatu du gaur, hala ere 5 segunduan 3 traineruak nagore, emaitza ona? Bai, hoxe, 2 traineru sartu irizela aurretik eta hoxe txarra, baina segundutan hortxe bat da ez dugu esperantzi galduko. Gaur egungo, Kontxako estropada honetan historia egiten ari zarete, aurten Euskaldunak bakarrik, Galizerrak faltan botatzen? Ez dut uste faltan botako egonik, ze gallegak beti etorten diz fuerte eta ligan aurten flojo ibili bariz be ikusi genduen ostegunin zentezimeta gatu zinela eta nino guentza gallegak inoxen azfizaten. Zemouzko estropada jokatu dozuek gaur, nolako sentsazioak utzi dizkizue? Uste juten isla arte oso ondo baina, bero uste prezipita morunen gazela, ziaboga oso ona emondo da bueltan ostabe ez dakit pari no segundu batea jarri eta hor bastante ondo ginen, baina gexa nahi genduen, da ziagogatik berroi palada eta ez dakit uste ansiedadiko gexa izkule eta prezipitan gala bizkat eta torrendomekan beste itxura bat emongo gula bentsat, ez da segundutan zelan ibiliko gazen da torrendomekan, baina bentsat gu gehu guzturo gatu gaze hon neska eta auken horire hobetu hau algendun elaen, porque prezipitata igarriro eta motz morun oskestak itzezken duen la maitzen da azkanin San Juan atrapan nahi hori danotakia batzetik zuzenin buru oso importantirela eta hortxe faiaro, baina halan da guzti be segundutan urringaz eta esperantzikuko.
Nervio handiko egunak izan dira, ezta? Bai, bueno, ni oso nerviosina eta aparte neu nahi dakat eta ostegunetik igandea 2 egundi baina oso luze juten da. Bueno, edonolare, sorterik onena datorren iganderako eta animo neskentzat. Vale, eskerrik asko. Nagore osoro, esan bezala esfortzu handia eginda, Arraun Elkarteko parteiden arteko konpromisoa ikaragarria izaten da, ez utxegite hori, zure taldekideekin kale ez egite hori ikaragarria da, eta berak, arazo fisiko hori, osasun arazo hori izan arren, herpes eta guztiz, hemen zintzo gorko honetan. Bai, eta esan du, ostegunetik igandera luze egiten dela, igandetik igandera pentsa. Eta gero, elkarrizketan nahikoa gauza esan du, aurretik Kike Manterola ikusi dugu keinuka eta barretzeuen gustora, eta argi eta garbi izan dugu, ansiedadea ez dutela ondo kudeatu, eta hori izaten da txarra. Askotan esaten dugu, presa kontuak Arraunerako ez direla ona, esan du, ez dugu amaitxu esan du, alegia, Arraunean pala bukatu zuan dira, erritmotik aterata, eta nik uste dut, hori gogotik ordaindu dutela. Naiz eta bizirik dauden oraindik, Bai noski, 4 segundutan dira, Ibon, 4 segundu terdi. San Juanek Ibaikari 1 eta 32, Zumaiari 4 eta 48, hori 16 eta 72. 16 segundutan dira lautraineruak eta lehen hirurak 4 segundu terdian, eta hor guztiek izango dute aukera bigarren jardunaldirako. Emakumeen estropadak emandako irudirik onenak hortxe dituzue, eta gaurko honetan ezan daiteke joaterakoan San Juandarrak izan direla bizkorrenak, kudeatu dute hori, baina ezin zabaldu, eta bukaeran batipat Ibaikak oso amaiera ona eman dio gaurko lehiari. Hori da, eta gaur nik uste dut ziabogak guztiek ere, azaren ostegunean baino hobeak eman dituztela, eta besteak beste utzi dugu, tanda honek beste gauza bat ere, gizonezkoi begira, lehenbiziko pikaletatik joan bintzat oso ondo joan direla. Eta hori nik uste dut kontuan hartzeko modukoa dela. Bistatik ez galtzekoa, behintzat. Hemen txari gara ikusten berriro. Bueltako luzean egindako lana. Inder Paredes gaur, zelkatze saioan etzen aritu, baina gaur bai, patroilanetan San Juandarren ontzian. Eta Juan Mari Etxabek prestatutako emakume hauek izan dira azkenik gaur denborariko onena lortu dutenak. Baina begira, bigarren luzean, Ibon, Ibaikak 5 eta 15 markatu du, kronorik onena, San Juanek 5 eta 18, Zumaia 5 eta 21, Oriok 5 eta 27, eta joaterakoan, hortxe, San Juandarren errentarik interesgarriena eta baliotsuena. Baina Juanda etorri egin behar da, eta hori duzue, Jaun Andreok zelkapenak eman diguna. 1 eta 32, San Juandarren errenta Ibaikaren aurretik, bigarren jardunaldiari begira. Zumaia 4 eta 48, Orio 16 eta 72, eta Jaun Andreok, hauxe izan da emakumeen lehiak ekarri diguna orain.